Goizaldiren artxibo zabalak nik uste argi islatzen duela 75 urteetako bilakaera, gerra ostean sortu zenetik gaur egun arte. Nik uste nabarmentzekoa dela nola jakin izan duen garai bakoitzeko errealitatera egokitzen bere funtsa eta erroa galdu gabe. Tradizio luzeko dantza taldea da Goizaldi. Oinarriak 18. mendean kokatu beharko genituzke. Dantza maisu ikasle segida baten ondorio baita. Juan Ignacio Iztuetatik Olanora, Olanotik Jose Lorentxo Pujanara, eta gero bere seme Kandido Pujanak 1948an, gaur Goizaldi izenez ezagutzen dugun taldea sortu zuen arte. Lo primero fue mi abuelo, José Lorenzo Pujana, profesor del Ayuntamiento y de la Diputación. Al morir mi abuelo, mi abuela solicitó el puesto para mi padre y entonces se lo concedieron. Es cuando empezó a formar el grupo Goizaldi, que en un principio estaban en la calle Peñaflorida. Mi abuelo, José Lorenzo Pujana, viajó muchísimo con los bailes y en uno de sus viajes bailó delante de la reina de Inglaterra. Y mi padre, muy recto, muy cumplidor, puntual. Sé que como pusiesen mal un pie, les daba con la vara en las piernas. Eso sí que lo sé porque me lo han contado. Los que han recibido. Yo no bailé nunca porque no daba la talla. Como mido 1,35, pues claro, todos eran mucho más altos que yo y no sabían dónde ponerme. Pues si ponían adelante era como una chincheta y si me ponían atrás no se me veía, así que nada, no bailé nada. Nada, ni mi padre tampoco me enseñó nunca. El hablar de Juan Manuel es hablar también de su afición con el grupo Goizaldi, ¿verdad? Porque mi aitona, Manuel Oronoz, había bailado con el padre y viendo la afición de su hijo, Juan Manuel, mi padre, mi aitá, que tenía, entonces le presenta a los 14 años con Cándido Pujana, que él ya estaba en San Sebastián, entonces ya están ahí mi aitá con otros tantos muchachos, un poquito con el afán de hacer ejercicio y así aprendiendo lo que son los pasos de las danzas vascas, ¿no? Entonces se funda Goizaldi en el 48, ahí está Cándido Pujana como director, ¿verdad? Poniendo sus normas y tal, que cuenta mi aitá además que era una persona muy chaparrita, pero solía tener una maquilla. Y ojo, que se equivocasen que ahí les daba, ¿no? Entonces, una vez de que ya les enseña todo, les dice yo hasta aquí llegué, ya os he enseñado, entonces ellos como componentes del grupo empiezan un poquito a ser los directivos entre mi aitá, Juan Manuel, de llevar un poco al grupo, ¿no? Luego Gordejuela y otros tantos, ¿no?, que había allá. Hasierako gazte hoien artean Jose Ignacio Montes zegoen, beraz taldeko txistularia, eta dudarik gabe bera izan zen lehenengo 30 urteetan taldearen bultzatzaile nagusienetako bat. Berak proposatu zuen hain zuzen ere 1951an taldearentzat Goizaldi izena. Garai honetan hasten dira Kandido Pujanarengandik ikasitako Goierriko dantzez gain, Euskal Herriaren ikuspegi zabalago bat aurkezten beraien emanaldietan, eta Euskal Herriko beste dantza batzuk ere egiten hasten dira. Adibidez, Siberuko maskaradako dantzak. Mis dos hermanos pertenecían a Goizaldi. Y cuando se creó Goizaldi, cuando se formó el nuevo grupo, se necesitaba el grupo de chicas. Como yo venía del ballet de Uruñuela, pues conseguí que mis amigas, fue en realidad un grupo de amigas, y yo fui la coreógrafa. Yo hice toda la coreografía, les enseñé a todas y así fuimos, sin más, con alegría. Eran todas estudiantes y tenían mucho amor al arte, al baile y eran muy conscientes de lo que estaban haciendo.
El grupo de chicos era magnífico. Nos tenían un respeto, una camaradería. Era un gozar el salir todos juntos. Con motivo de celebrarse la primera Semana Internacional del Cine, se reúnen en San Sebastián conocidas figuras nacionales y extranjeras de la industria del celuloide. El director general de Cinematografía y Teatro, señor Argamasilla, preside estos actos. Goizalde había estado con el primer festival. Vinieron todos los artistas, claro, y estábamos nosotras enamoradísimas de todas. ¿Vosotras erais esas que acaban de aparecer? ¿Ellas? Bueno. Muy bien. Perfecta. Ay, perdona. Mira, ellos. Has visto, ¿no? Otra vez. Y entonces, ¿vosotras os poníais a bailar y qué? ¿Recibíais a los artistas o...? Les recibíamos, salíamos con los arcos y los chicos con las espadas, ellos subían las escaleras y nosotros más contentos sacándonos las fotos. A cambio, ¿podíais ver todas las películas? Todas. Bueno, las de la todas, Pero todas. todas. No es cierto. A ver. Un día los chicos del grupo vinieron y nos dijeron: hoy no podéis ir a ver la sesión de esta noche. ¿Y eso? Bueno, no nos importó. Total, que al día siguiente nos enteramos que no podíamos ver la película porque tocaban el pecho. El pecho. Y dije, claro, es que es una película sueca. Ahora bailan los espatadanzaris. No se lo pierdan. ¡Qué maravilla! La ventaja o desventaja, depende cómo se vea, de Goizalde, es que ha estado presente en todas las actividades de la ciudad de San Sebastián, de Donosti, porque mires donde mires, compruebes donde compruebes, aparece Goizalde amenizando, ya sean los congresos, los festivales, los desfiles. Desde sus orígenes hay dos puntos claves en los que Goizalde no ha fallado, salvo momentos puntuales por viajes, etcétera. Uno es San Juan, lo que era la bendición del árbol, en la Plaza de la Constitución el día 23 de junio, y el otro es la procesión de Corpus, que hoy es muy reducida, pero antaño la procesión de Corpus tenía una aparatosidad impresionante y por lo tanto, más allá que se le respetara o se le conociera o se le admirara bailando, se le reconocía y se le recordaba porque estaba presente en la vida popular, en todo el quehacer de la ciudad. Recorre las calles de la ciudad del cortejo del Olenzaro, que es tradicional en toda la zona vasca. Este muñeco simboliza al carbonero o leñador que en otros tiempos bajaba de las montañas en la época de la Navidad y con sus bailes y cantos pedía el aguinaldo para las fiestas. Los acompañantes del Olenzaro son los componentes del grupo folclórico Goizalde. Y hubo un momento allá el año 59 que Goizalde nos ofreció la oportunidad en Navidad de salir en el Olentzero. Estamos hablando de una época en la que Olentzero tenía muchos problemas para salir a la calle, tanto de tipo religioso como de tipo político. Momentu hortan, 18 urte neukan, eta ematen digute gaueko klase batzuk, Jaime Albillos ematen digu klaseak, eta Jaime Albillos azaltzen haber nahi duen dantza egitea. Nik ideri gabe eta gainea etxean aitatamak ez neukan tradizioi bat. Jo nintzen, Goizalde, behian, bomberok eta onduan, behian jo nintzen, antopatu nuen Iñaki Ordejuela. Oso fina izan zen dantzari bezala. Mi padre tenía dos favoritos. Uno era Gordejuela y otro Cirilo Garmendia. Gordejuela era un tipazo de hombre, era muy alto, siempre bailaba atrás, pero era
súper fino bailando. Y luego Cirilo era la naturalidad personalizada, súper natural. Fluía el baile con él. Que como otras personas se ve que hacen esfuerzos o que él fluía. Una vez que vino Gordejuela a casa, mi padre tenía un libro que eran todos los bailes con los pasos y con todo de Iztueta. Pero lo tuvo guardado ahí en una caja, no sé, y al final y estaba muy apolillado, pero se lo regaló a Gordejuela. Gordejuela netzako izan da, dantza maisu bezala, referente bat. Eta gero bazaukan beste puntua baita ere, oso pedagogikoa zen. Beak esplikatzen zuen zer egin eta zergatik, eta nola, hori oso importantea da. Eta gero bere irakasteko modua zen errepikapenean oinarritua. Behin modeloa proiektatu bazaukanean, beak egiten zigun errepikatu arazi behin eta berriz. Ja, Gordejuelak dantzari taldea nola daite bigarren plano batean jarri zuenean, pasa zigun guri errelegoa. Baita ere esan behar da, Goizaldia sartu nintzenean, sensazio bat eduki nuen, sartzen nitzala errotutako tradizio baten lerroan. Mundu hori erabat zabaldu zitzaidan, eta kontutu nintzen Gipuzkoako tradizioak bazaukala erro sakon bat, ez? Eta, hortan behintzat proiektatzen zela pixka bat Goizaldiren egin beharra. Mi aita siempre decía, hay que conservar lo que es la tradición, ¿no? Es parte de la cultura vasca. Mantener el folclore, la tradición, divulgarlo y enseñarlo. Que, por ejemplo, el aita, yo recuerdo de chiquilla que me llevaba a Añorga. Él solía ir a Añorga a enseñar a un montón de chavalillos ahí donde el frontón. Entonces, pues como soy la mayor de los tres, que siempre todos hemos tenido que ver con Goizaldi, de una manera u otra todos hemos bailado, poco más o menos. Estuve en Goizaldi hasta que me casé con una persona que conocí allí en Donosti, verdad que fue allí a estudiar y a trabajar, que era mexicano, y entonces ahí empieza mi venida ya aquí a México. Goizaldi Txiki fue un sueño, ¿verdad? Un sueño de poder seguir divulgando las tradiciones y los pasos y las danzas vascas, que en cierto modo cuando tú estás lejos y recuerdas y te apasionan cosas de tu tierra, tratas de decirles, de contar a la gente de aquí, ¿no? Entonces, ese sueño pudo ser realidad por unas amás, ¿verdad?, que me decían, como antes he dicho, ay, nos gustaría muchísimo que les enseñases a nuestras niñas esto, porque pues su bisabuelo o su abuelo, ¿verdad?, era de allá, Garay, o era vasco. Entonces, bueno, pues yo qué más quería, pues venga, pues si tenía, ya tuve un grupito que llegaron a ser como 20, entonces no teníamos un local, porque en el colegio enseñaba, pero no me dejaban ahí. Entonces una persona me dice, venga, pues aquí, arriba tenía un local que ella daba aeróbic, pues ahí empecé a dar mis clases, ¿no? Argentinan bertan nire aita sortu zuen beste pertsona batzuekin Nekotxeako Euskal Etxe. Eta sortu ondoren beretzat garrantzitsua iruditu zaidan dantza talde bat izatea. Orduan beha sortu zuen Nekotxeako Euskal Dantza taldea. Eta hor, ni jaio ondoren noski dantza talde hartan sartu nintzen. Eta egin genituen hemengo bezala Bizkaiko dantzak, Zuberoko dantzak eta guztiz, baina diasporaren moduan bezala. Izan genuen ikastaro bat Goizeko pertsonekin, eta hor Gordejuelakin perfekzionatu genuen gure dantza, eta gero Gordejuela bidez sartu nintzen taldea, orduan ja Argentinako dantzak jakin nituen, baina ez hain ondo, eta maila horrekiko jendearekin izan zen aukera ezin hobea dantzak ikasteko. Aldaketak, dantzaldetik eta
teknikoki igual ez, gu beti izan gara, Gipuzkoako dantzak saiatu gara mantentzen, irakurri ditugun bezala gure beste irakasletatik eta iztuetatik jarraituta. Eta orduan gure helburu zen, bai teknikaldetik eta dantzaetik maila hori mantentzea. Ni etorri nintzen Irunera, hasi nintzenik ikastolan dantzatzen, eta hango kemen dantzataletik etorri nintzen Goizaldira, eta niretzat Goizaldi zen Dream Team horietako bat, ez? Hori ibiltzen ziren oso dantzari maila handikoak, eta maila hori mantentzea zen helburu bat. Eta gero aldaketa bezala, kuriosidade bezala, urte batian planteatu genuen, inauteritako dantza batzuk egin behar genituen inauteritan, Konstituzio plazan, eta proposatu genien neskei adunako aixeri dantza dantzatzea. Andoain adunako aixeri dantza egitea. Normalean dantza horiek mutilak egiten zituzten, baina ikusita mutiletan eski repertorioa hartuta genula, proposatu genien. Igual izan zen pixka eta hasiera, gure modelo pixka eta aldaketa eta gure Goizaldin egiteetzen gauz bat planteatzea behintzat, ez? Igual emakumeak altzituztela mutilen dantza dantzatu. Gero hor aldaketa bat egon zen, nahiko gure jardunaren nahiko bukaeran, Xuberako dantzak beti mutilek ensaiatzen zituzten eta mutilek dantzatzen zituzten, eta nesken ensaiotan ez ziren egiten. Gu neska bezala ez genuen aukerarik hori ikasteko. Eta, halako batean ez dakit oso ondo zergatik zabaldu zuten aukera eta ikastera joan ginen. Eta, gero tokatu zitegun dantzatzea ere plazan. Eta, aldaketa hori bai egon zen. Itziar izan zen, lehenko neska, plazan, Xuberako dantzak dantzatu zituen. Goizaldin bintzat. Goizaldin bintzat hori da. Pam, pam. Goizaldi beti izan du adineko jendia, gure garaian ez da zan gizon, ez gizon heldu, baina gizon itxurako talde bat indartsua, eta etzan ume talde bat, orduan haiek ondo dantzatzen zuten, haiek harinari kabrioak ondo egiten zituzten, urratsak ondo egiten zituzten, ikusten zan denak batea dantzatzeko jura zakatela, oso talde landua zan, eta gordejoela gematen zituen ensaiuak, eta gordoan ez genek egin, grazia egin zigun, gordejoela bere makilakin ritmoa ematen, eta beti artilezko galtzerdia jantzita nola ibiltze zan, oso disiplina handia zeukan, jendeak asko respetatzen zuen, eta geho zehon lehiaz, dantzari asko elkartzen ginen, eta orduan etzenek egin ze dantzatuko zenun, eta bintzat, ez dakit izan, jauzi bat izan zen, gora. Zartzen zeanean, zuetortzen zea, jikten pixka bat, ja urtia ez dara mazu dantzan, baina sartzen zea Goizaldi dantza taldea, eta ikuste izuzu, zen duguna ez, Pontesta, Iñaki Arregi eta Ezkerra, eta jende 10 urte zarrago, eta asko ze, pasoak erakusteko eta hori, kriston habilidadiak eta gelitzen zea pixka bat, hola ez. Sorpresan bat egizu, eta azkenean ikasten duzu beraiekin, eta gustora. Hasierako urteak izan ziren ikasketa handia, batez ere disiplina aldetik, ze disiplina handia nabaritzen zen, gizon eta emakumezkoen arteko desberdintasuna ere oso markatuta zegoen, bai nork eramaten zuen, nork erabakitzen zituen gauzak eta bar, orduan, niretzat ere ikasketa handia izan zen, eta nire bizitzako parte oso garrantzitsu bat da Goizaldi. Asko eman dit, nik ere asko eman diot, urte eta denbora eta burua usteak ere izan ditut, baino asko jaso dut, pilo bat jaso dut. Goapenak bintzat Goizaldikin erruz, azken batien Goizaldin pasadugu gaztaro guztia, eta ratoiko nenak, sesiluak eta eman ezinak, eta horrekoak ebai bizitza eskola bat izan dalako Goizaldi. Bizitza eskola bakarrik ez, eskola zentzu honetan. Eta ni bezalako txistula jantzako nik uste izan dean eskolaiko onenetakoa. Ez dakit, milak izango duzke kontatzeko. Goain txelagun artien jarri ezkeo, ongo goinak 6-7 ordutan histori kontatzen. Aurreneko aldiz erregela jo behar izan duen neuna, hemen Konstituzio plazango guendean, nahiko apurokin, etorreta egoitzetan zantziala, eta nik goendik dantzagu asko kontrolatzen.
Baina, bueno, dantzari honak alden benean eta nik uste nahiko txukunatea zela, aipagarrina igual netzako izan diteke beste viaje Europa eta Ameriketan barrena, segurasko netzako politena zangotzain gendun. Juan Pedro Garamendiak deituta diru asko iketzakela, nahiko estu nahi izan duzen, zatik oinatiko dantzak dantzatu behartzian, eta oinatiko dantzari juto iketzakela eta goizaldia ditu zuen. Eta, bazan, oaindikan izango nintzake, oinatiko dantzariak ordezkatzia, oinatiko dantza dantzatzeko. Ezin nobetatea zen. Ez zuela ordaintzeko askoi, baina pastelitos y txampan jarri zituen Juan Pedro, eta bai guk aprobetxatu ere. Gaztarko unaiko honenetako batzuk, persaiko du izan dudipe, lagunak eta bizitza eman dimo. Eta du gabe gure kulturan eskola izan da. Bueno, garai hartan pentsatzen un transatlantiko pixkat bat zala, ez? Lezotikan etorri nintzen Donostira, precisamente horregatik, ez? Herri bateko dantza talde batetikan, Goizaldi bezalako talde referente batera etortzea bakarrik sikira dantzatzea oso garrantzitsua izan zen, imaginatu adibidez zuzendaritza hartzea ze suposatu zuen ez niretzat. Eta nire erronka nagusia Goizaldi da dantza talde tradizional bat. Nolabait ez dulako sekulako eboluzioa egiten urtetan zehar, alegia ez ditugu koreografia berriak sortzen, sinesten dugulako bere garaian iztuetak idatzi zituen pausuak, Olanok hartu zitunak, Pujanari erakutsi zizkionak eta Pujanak bere semeari erakutsi zizkionak eta hemen ikusten dut bezala, Pujanak Goizaldi sortu ondoren transmititu ditunak belaunaldiz belaunaldi, hoi da eta hoi zen gure erronka nagusia, ez? Ondare historiko hori pixkat jaso genuen bezala hurrengo belaunaldi transmititzea, ez? Alde batetikan, pausuak, dantzak eta Goizaldiko nolabait balore horiek transmititzeaz aparte, nire buruan nankana zen taldea sendotzea, baino barniko dinamika nolabait esateko, ez? Taldeak behin giro ona ziurtatu da duenean, zentratzen geha batez ere, teknikan, eta talde potente batean bihurtzea, ikosentan ondare horrekin jarraitzea, ez? Eta, eduki genituen gure momentuak, nik uste dut orokorrean maila oso altua izan dela, hala pentsatzen dut, beste Gipuzkoako taldekin alderatuz eta Euskal Herriko taldekin alderatuz, batez ere Gipuzkoako dantzak beti izan dira gure referenteak eta hor mantendu ditugu eta aspaldi hartu genuen erabakia beste Euskal Herriko dantzak egitearena mantendu ditugu maila nahiko altuan. Nik esango duke hartu nuenean taldea nahiko erronka garrantzitsua geneukala, ze 89. urtean sartu nintzen, bazegon talde sendo bat, dantzari erreferente askokin eta taldean urte desente zendera matzatenak. Eta ni sartu nintzenean belaunaldi aldaketa garrantzitsu bat egon zen, ez? Orduan, nik 20 urtekin hartu nuen taldea, nahiko gazte nintzen, eta pasa nintzen dantzari gazteenetako bat izatetik, batean referente nagusietako bat izatera, ez da. Orduan, hori erronka garrantzitsua izan zen. Eta, taldean dantzari berri desente sartu zian, neske eta zari naiz, mutilak, beste egoera bat zekaten. Batzuk bazekiten dantzatzen, baina ez Goizaldik exigitzen zuen nivelakin,
beste batzuk apenas zekiten dantzatzen, eta orduan erronka nagusia izan zen, ikasturte batean dantzari horiekin aste nagusiko emanaldira iristea talde sendo eta nibela zeukan talde batekin. Eta nik uste ondo atera zala, eta hurrengo urteetan talde hori sendotzea izan zen helburua, eta 2011an utzi nuenean, nesken taldean bazegoen dantzari desente zeuden, urte batzuk bazen daramaten, eta nik uste egoera on batean utzi nuela taldean. Bai aldaketa txiki batzuk eman genituen, adibidez zinta dantzako 8koan, zapateatua deitzen zaion pausuan aldaketa txiki bat eman genuen, ezta? Euskal Dantzarien Biltzarraren irizpideak jarraituz. Eta adibidez, orain 75. urte hurreneko emanaldia prestatzen egon gehan ensaioetan, aldaketa txiki hau agirien geratu da, ez? Nire aurreko generazioak era batean dantzatzen zuten, eta gaur egungo eta nire ondorengo generazioak beste era batean. Eta nahiz eta aldaketa txikia izan, txipa aldatzea kosta zaio jendei. Aritzetan egon ginen, ardurapean egon ginen garai hartan, hasi ginen parte hartzen Donosti egunean, Union Artesanarekin Harriadan dantzatzen hasi ginen. Lehenengo aldian 2 bikotek dantzatu genuen, 2 neska eta 2 mutilek, eta garai hartan Union Artesanan ez ziren neskak kateatzen, emakumezkoak kateatzen ziren bakarrik kantineresa moduan eta abandera da moduan. Eta orduan gu 2 neskak katea ginen soldaduz jantzita. Gero urtekin hori aldatzen junda, eta gaur egun dantzariz jantzita ateatzen dira neskak, mutilak soldaduz jarraitzen dute dantzatzen, eta gaur egun 12 bat dantzarik parte hartzen dute. Nahiko emanaldi garrantzitsua da, egun berezia da, batez ere donostiarrak garen ontzat, eta polita izaten da, egun polita izaten da. Eta baita ere San Juan bezperako egunean, Konstituzioen parantzan dantzatzen dugu, eta justo nik taldea utzi nuen urte hortan edo, guk tradizionalki goizaldik dantzatzen zuen soka dantza, eta nik uste 2011 urtean izan zala, Juan Carlos Izagirre izan zen Donostiko alkate, eta agintarien soka dantza egin nahi izan zuten, eta parte hartu zuten bai alkateak eta bai udaletxeko zinegotziek hasi zian parte hartzen garai hartan. Ensaioak eta egiten genituen aparte, ze garai horretan nesak eta mutilak banandutak egiten genituen ensaioak, eta gero astean behin elkartzen ginen talde guztia ensaiatzeko, eta oso giro honakin dakate rekuerdo hori. Oso egun markatua da, abenduaren 20a, hor Victoria Eugenia emanaldia geunako, ere izan zen oso emanaldi berezia, batez ere 2 gauzengatik. Alde batetikan, egin genuen Gipuzkoako dantzen monografiko bat Victoria Eugenian, urtetan goizaldin tarteka egin den monografikoa, bakarrik Gipuzkoako dantzak berez dien bezala, estruktura aldatu gabe, errepikapen guztiekin, antologia deitzen dioguna, eta beti deitu izan dioguna. Eta hori alde batetik zen garrantzua, eta beste aldetik zen oso garrantzua izan zelako lehenengo aldiz, emakumeak eta gizonezkoak rol berdinakin jokatu zutelako. Alegia, ez zuten ez mutilak, ez neskak, ez emakumezkoak, ez gizonezkoak, denak dantzariak ziren.
Eta hori izan zen nolabait bide bat ireki zena emanaldi horretan, Goizaldiko hurrengo belaunaldiak, hartzeko erabakiak, pixkat gizarteak eskatzen zituen aldaketa horiek, gauzatzeko, ez? Sartu nintzen urte horretan, egin genuen urte bat beranduago, 2 urte beranduago, nesken eta mutilen ensaioak kendu eta denak izatean ensaio mistoak. Lehen zidan alde horretik egoten zen mutilen ensaio bat, bestetik nesken ensaio bat eta gero ensaio misto bat. Eta sartu ardun bezala eta urtera edo 2 urtetara egin genuen aldaketa hori. 2 ensaioak mistoak, eta ardun ginen 2 arduradun, ensaio bakoitza arduratzen pertsona bat, baina zian nesken ensaioak eta mutilen ensaioak, zian ensaio mistoak, eta dena ensaiatzen genuen denak elkarrekin. Piskat, eta aldaketa nagusia garai horretan hori izan zen. Bueno, paso naturala izan zen, ikusten zen ja beste hainbat dantza taldere aldaketa hori ematen aiziela poliki-poliki. Baina, bueno, ongi eztabaidatu eta pentsatutako aldaketa izan zen, bilera asko intzen horrekin, zuzendaritzan ginena momentu hartan, pentsatu bertzen baita ere, dantzaz gain, arropak nola erabiliko zin, ila mutilanak hartuko zituzten neskak, ila mutilak neskana jantziko zituzten oez, ila guztai handi bat neske bakarrain edo mutilak ebaitxer. Hor bazeuden ensaioak mistoak bihurtziaz aparte beste hainbat niabardura ongi lotu bertzinak eta ondo pentsatzen gun bertzinak, orduan desente eztabaidatutako gaia izan zen. Mino, egia da gero hartutako erabakiakin eta ensaioak mistoak iteakin eta neska mutian dantzatzeakin oso ondo jondela dantzataldea eta aukerak eta horrekin denak nahiko oso ados egon gehala, bai. Nik dakidan ez, eta nik gogoratzen dudanez, normalean musikariak ez ziren juten entsaioetara. Ohitura zeon, nolabait emanaldira baino lehen, 2 aste lehenago edo aste bete lehenago entsaio orokorrak egiten ziren musikariekin, baina nire belaunaldia, nire kidekin batera, Iñigo Arzalluz, Julen Beraza, Mikel Ortiz, Agur González, sartu zianean, nolabait erabaki genuen, orain dela 2 urte gutxi gora bera, entsaioetara jutea. Heldutasuna lortu nuen enean, nolabait saiatu nintzen nire aportazio ematen entsaioetara juten, ezkontzetan lan egiten, bideietara juten, Estatu Batuetara jo naiz, Madrila jo naiz eta Polonian egon naiz. Eta azkenean, aste azkeneo erabaki genuen juten entsaioetara, eta azkenen hartu nolabaiteko kaioa, ez da nolabaiteko ohitura. Eta azkenen belaunaldi berri horretakan onura edo guretzako benefizio eta guretzako onura orokor bat izango zen azkenan hainbeste entsaioetara junda, hartze duen nivel bat eta nivel horrek ez dakit, baimentzen digun nolabait aktuazioetara eta manetara segurtasun gehiagokin jutea. Eta nik uste horre bai gutzako eta bai dantzarintzako aski garrantzitsua dela. Esperientzia bezala, nire bizitzako baliteke esperientziarik importanteena izatea, ezta? Dantza taldea, dantzari talde bat baino gehiago da. Eta elkarrekin bizitzen dien esperientzietatik oso lagun minak ditut urte hauetan, eta oso lagun talde sendoa eta urte askotan iraunduen lagun talde bat izan da. Dantza taldeekin 6 bat bidai egin ditut, pasean garai bat bidai, asko bidaiatzen ez genuena, eta 6-8 urtetan egon ginen bidaiatu gabe, baina dantza taldeari esker kasi Europa osoa ezagutzen dut. Eta egia esan privilegiatu batu ginen, ze koskorrak izan da ere, genitun Europako toki eta herrialde desente ezagutzeko aukera. Eta alde horretatik nik usteet oso interesgarri izan dela nire bizitza pertsonalentzako. 50. urren ondoren binakako txapelketa bat hasinan antolatzen Donostian, mixtoa, garai hartan ez zegoen, 5 urtetan eman genituen horretan. Gero bai dantza festival bat antolatu genuen Donostiako beste dantza taldeekin batera. Horretarako lauarin
elkarte bat sortu genuen, Donostiko dantzataldearen artean, eta 4-5 urtetan Donostian antolatu genuen dantza festival bat. Gu genuen aukera beste gure dantza beste herrialdetara erakusteko, nahi genuen beste bai aukitzea aukera honea etortzeko eta beraien dantzak erakusteko. Viajamos por toda Europa y tengo muchos recuerdos y ciertamente buenos recuerdos de eso. Eso para mí fue importante porque con ayuda de mi mujer conseguimos luego seguir trabajando con ideas que las habíamos aprendido estando en Italia. Nik berezi gogoratzen dut, igual ez da anekdota baina, niretzako esanguratsuak izan ziren bere garaian Korpusekoa eta batez ere San Juan Bezperakoa hemen Plaza Berrian. Batez ere hori. Ponitzen zuen, hori zian bi aktuazio potentenak, pero bazian folklore jaialdiak, herritako jaiak, ezkontzak, hiletak oso esanguratsuak taldeko helduak juten zirenean, sentimendu honekin jotzen genuen momentu eta. Urtero ere egiten dugu bazkari bat, egun bat hartzen dugu goizaldiko entzako, bodorrio ditzen dugu, zoragarri pasatzen dugu ere. Gaur egun aspaldikokin batera biltzen gara, azarbaldean. Argentinara junginanean, ez dakitzein ekitalditan, aurkezlea ikostaiten zitzaion goizaldi menzionatzea, eta garai hartan omen zeon Godzilla zan pelikula bat, ez? Eta orduan aurkezpenian beti Godzilla dantza taldeak parte hartuko zula eta esaten zuen. Eta bestela gauza asko gertatu izan du dira. Gogoratzen dut, egia da urtero bidai bat sartu eta urtero bidai bat ezberdin bat genula. Eta bigarren urtean junginala Turkiara. Eta ara iritsi eta beti izaten zen materialaren gora berak edukitzen genituen ezpatak, makillak, orduan aduanan gelditu zen. Material kutxa guzti hori, arropak eta dana. Eta egia da ara iritsi eta lehenengo aktuazioa iritsiko da kaja. Aber noiz iristen den, eta pasatu genuen bidai osoa materiali gabe, arropari gabe, orduan moldatu behar izan genuen norberak maldetan eramaten genuen barruko arropekin edo txuriekin, eta honek gerriko bat, honek beste antzaontako ezaki zer. Eta horrela moldatu behar izan genituen arropa guztik, eta pasatu genuen bidai osoa materiali gabe. Guk entzun da genekan Turkiara egindako bidaian, jantzi behar izan zirela denak arropa txuriz, etzielako iritsi arropak eta materialak eta dena egin zutela emanaldi guztiak barroko arropakekin, dena txuriz. Eta beti da horren berri genekan, baina ez gaitzea inoiz pasa hori. Eta justo aurten Poloniara jun gehala, aurreko udan, bidali genuen dena ere bai kaja honditan. Eta guk bakoitzak bere arropa genekan motxiletan, bakoitzak bere alkandora, bere gerrikoa, galtzak eta gutxi gehiago. Eta justo gertatu zegoela berdina, eta azkeneko momentuan bakoitzak motxilan genekan arroparekin ibili ginen dantzatzen, algen moduan egin genuen, eta gero ja iritsi zen 2 egunetara kaja, eta natural izan genuen gure arropakin, baina hori da lehenengo eta bigarrena ustet ere ez, eta pixkat Ia zan, Euskal Dantzan nahiz eta dena super lotua eduki, dena ondo antolatuan, dena ondo azaldua, beti azkeneko momentu zerbait pasatzen da. Ni taldea sartu nintzanean, dantzan banekien, ikastolan ikasi genuen, baina dantzan ez nekien. Dantzan esatetenean, dantzan ondo, zuzen, gorputza posizionean mantenduz, ez dakit, gauza asko daude dantzaren inguruan. Eta dantza erakutsi zidan, eta dantzari bezala ere bai. Arro gaude, goizaldiko parte txiki bat izan gehalako, nire bintzat. Transmisio horren parte izan geha, ez da, Gipuzkoako dantzak mantendu nahi izan ditu goizaldik, eta gu saiatutera hori da, bide kate hori edo osatzen. Nortasunaren zati bat ez, dantzak eman ditez. Kapazitatea jenderekin bizitzea, jenderekin taldeko lana, elkartasuna, entzuten jakin besteari,
konpartitu, izerdiak, laguntza, ekipo lan batekin, talde lan batekin, bidaiatu maitasuna dantzari. Ariketa fisikoa, gorputza, eta elkar erlazioak ez, eta egia esateko ni nago oso eskertuta goizaldiri eta dantzari orokorrean ez. Asko izan da, markatu dit, eta ni horrelako naiz, dantzari naizelako.